Kaixo, hona hemen jarraibide batzuk jakiteko nola erantzun galdetegi bati. Edozein arloan, kasu honetan zientzia teknologian, eta edozein unitatean, orain ikusiko dugu, lehenengo unitate honetan, egon daitezke galdetegiak. Bi atal ezberdinetan egon daitezke bidean izenekoan edo lanean atal honetan. Lehenengoan, ikasteko galdetegia, ikastekoa denez, 11 aldiz egin dezakegu, eta bigarrena aldiz, lanean atalian dagoena, bakarrik behin edo bitan asko jota. Eta beste hau, balioko du azken notarako. Bigarren, lanean atalean dagoena. Bi kasuetan, izenean bertan izango dute data jakiteko noiz arte egon daitezke erabiltzeko. Eta gainean sakatzen badegu, ja ikusiko dugu beste ezaugarri batzuk. Hau da, itxiera data ikusteaz gain, ikusiko dugu zenbat denbora eman dezakegu erantzuteko, zenbat aldiz errepikatu dezakegun, eta nola baloratzen dan, holako ezaugarriak. Orduan, hasteko, behin jakinda, sakatzen dugu saiatu galdetegia egiten. Eta berriro galdetzen dugu saiakera hasteko. Botoia sakatzen dugu eta agertzen da lehenengo galdera. Aldi berean, eskumako panel horretan ikusiko dugu zenbat galdera dauzkan galdetegia eta zeinetan gauden. Kasu honetan gauden lehenengoa. Eta lehenengo galdera honetan badaude hutsune batzuk eta beste erantzun batzuk. Orduan, jarri behar dugu erantzunak hutsuneen barnean. Orduan, arrastaka eramaten ditugun elementu horiek eta behin hutsuneak beteta sakatzen dugu hurrengo horria. Beste mota bateko galdera izango zen, egia gezurra edo aukera anitzeko galderak. Kasu honetan, bakarrik, eta honetan ere bai, bakarrik aukeratu daiteke erantzun bat. Eta beste kasu honetan, adibidez, laukilak, erantzunak, dauzkate laukitxo txiki batzuk, ez borobilak aurrekoetan bezala, eta orduan hemen bat baino gehiago sakatu dezakegu. Eta horrela, joan gaitezke, galderak erantzuten, hauek edo desplegabeak daukatenak, eta orduan desplegable hortatik erantzun bat aukeratu behar dugu. Edozein momentutan ikusi nahi badugu zenbat geratzen zaizkigu, hemen eskubako panel agerian jar dezakegu jakiteko zeinetan gauden, seigarrenean. Orduan, markatzen dugu hurrengoa, eta horrela ikus dezakegu batzutan idatzi behar dugu zenbaki bat, kasu honetan aukerarik ez zeudenez, ematen du idatzi behar dugula. Eta azken galdera denez, orduan botoian jartzen du amaitu saiakera. Honetan, sakatzen dugunean, ez da benetan erabat bukatu. Baizik eta
erantzunak ikusten ditugu, ea eginak dauden ala ez, eta ematen digu aukera baten bati bueltatzeko eta erantzuna aldatzeko. Horregatik, hortarako, itzuli saiakerara botoian sakatu behar gendun, baina kasu honetan danak erantzun daudela, orduan sakatuko dugu bidali dena eta amaitu. Berriro galdetzen digu benetan bukatu nahi dugun, esaten diogu baietz, eta orduan emandako erantzunak gorde egin dira, agertzen da zenbat denbora eman dugu galdetzeko eta zen puntuazioa atera dugu. Horretaz gain, jartzen du zeintzuk diran erantzun zuzenak. Kasu honetan, gaizki dago eta erantzun zuzena bestea zan, gezurra. Kasu honetan, ondo dago, horregatik agertzen dan mezu berdetxo hau. Ikur berdetxo hori. Orduan, horrela errepatzatu ditzakegu egindako erantzunak eta ziurtatu dezakegu ea asmatu dugun eta ikusi ikur berde horrekin edo ikur gorriaren bidez ez degula asmatu. Behin errepasoa eginda, eman dezakegu amaitu berrikusketara. Eta hori da dana. Venga, beste bat arte.